kartetan ebiltzen ginen. Da, berak esaten zion, apostu egin zuen, Txeliz Beltrani baietz irabazi. Cuando os juntabais allí a jugar al mus. Eta Txeliz Beltranek hartu zuen lagun bezala Manu Migura. Resulta que siempre perdía. Da Manu Migurak kartak erakusten zion honela. Da Manu Migurak ikusten zituen alde batetik Mikelek zituenak musean eta bestean zerak zituenak, Txeliz Beltran zituenak. Y claro, es que a ti te estaba uno dando con el pie, pues tiene 31 o no tiene. Maipetik hankiaz joten zuen baietza ero, ez esateko. Da gero betikoa ateratzen zenean... Tú le echabas un horda y el tío se cabreaba porque siempre perdía. Egia zen genionean, anagertzen Mikel, oso-osokoa, barra egin eta berak, zelan irabazi alzion, berak zenarekin eta. Tarekeite gozten niri, mesara joaten nitzeni, lehenengo mesara bigarrenera. Zazpitertan da sortitertan edoten zan. Eta, bai, da, agoizeko entzun de etorten zan mesia, da nina torrenerako bigarren mesatik, zue bixetutuk ite osten. Neguen. Pentseu zemet urtean ondo arregele gintzen zan. Egun dokumentario bat, izin zan personia, tratablia, da, entzuteko modukoa, da isilikotekoa. Isilikotekoa, baina norbera, berari beguztetainakon berbaitia. Bai, esan gurot, murmurazio bakoa, murmurazio bakoa. Hemeko Lezamako jente gehienak bertoko ezagutzen neuri eta ni Fernando Olabarritanaz. Hemen atzean dauen, atzean norberatxoa dauen baserri baten jaioa, 1957an. Orduan txikiterik ezagutu dut Mikel, horreitik gauz hemen Mikel Zaratele Jarragaren enparatzan, eta Mikelen gaineko hainbat kontakizun eta hainbat gauza esateko dekot. Bai, eta afaldu nahi esaten motuzue, ez honuken kumplimenturik ezetako be, lotu iten zan, normal, da hilko zan bezperan be, hemen txapalduguen tal bat ez nia. Da haize txarto pareu edo iakon, joan zanean etzera, giaue, mindeko eta txarto pareu, da gero gehiago esan zerikon. Bai, ona, kumplidu eta personia mesedeitekoa. Esan duten moduan txikiterik ezagutu dut. Bera, Mikel, hemen ez jaio, bai, bertan, bere familia bertan bizi izandakoa eta ni horbean, errota baten, eta errotan egoan handafarea esaten gendun, horrelako ur putzu antzeko bat, ara etorten zan batzutan Mikel uden, ugerra egitera. Orduen, ni txikitan ikusi dut Mikel ugerra egiten gurean. Ondatute basiaz etorte ginen. Handik eta jozten niri, erdi itota, berak. Zu bilaten zintezen ara? Bai, beraz. Umetxue. Amabost urte, eta beraz ibilten nintzen, eta orduen ikiz nuen justuan uger, eta lotu nintzen... Bai, hainbeste urte guzen duen, hainbeste, Jode, bera izanean eta biokin nintzen. Ez, bai, dinok, landaparrara joate zanean. Bai. Eta lotu nintzen ugerrekin barik, zutunik, eta enuen jakin, ipinden urtetako. Eta berak iozten inderkada bat, eta urren garentik, gero pare nintzenean horizontalean, bai, urren ganean, urte nuen. Bueno, Pedro Mario Goikotxeanaz, Lezamakoa, Mikel Zairate jaio zan etxetik nire etxera kilometro erdi inguru egongo da, eta 1959an jaio nintzen. 11 urtera arte, etxe ondoan guazen eskola batzutan ibili ginen ikasten, eta gero 11 urterekin gurasoek seminariora bialdu ninduen. Mikel bera askotan ikusten genduen tabernan, askotan edo bere denbora librean, bai kartatan, kuadriletxuegaz, eta bai batez be domeka egurdietan eta longoetan bolo jokoan. Askotan ikusi dugu Mikel hor irabazi gurean eta bere
indar eta umore egon horregaz. Ez. Gut dana erderaz egiten genduen. Nire etxetik eskola hori, ez dakit, 150 edo 200 metrora dago, han auzokoak danok euskaldunak ginen, 5 urtetik 15 urtera artekoak dana batera egoten ginen, geure artean dana euskeraz egiten genduen, baina galasota egunkan eskolan, eta baita errekreoan ere, erderaz egitea. Eta zigorrape jasotzen genduzan, baina gu geure artean dana euskeraz egiten genduen. Taberna honetara, inoz, karteruak itxiten ebasan etxeko kartak hartzera, eta Mikel bertan txikito bat hartzen edo zeuzetan, eta beti eukan danontzako, eta ni orduen ezaguna nintzen ez, eta bertoko auzokoa beti berba politbet edo ezakera graziosoren bat esateko, ez da? Aititegaz da amo magaz, gure portalean barik esan duten. Ez hemen jogio portalean banku betuk ingen du, da aitite biek, juntetan ziren bankuen, da aiti donena gorra zan. Aite errementarie? Justo, bai. Bai, eta gorra ukiguen atzenian. Dorra portalera etorte zelango egotaldi egite zeitu zen kopla konto lehonakoak, da portalego banketan jesarrite. Mikel gixona zan, da guretzat harritu egiten ginoan. Da, arrezkero izan ginen, ikaskideak seminarioan, amaitu arte. Amaitu gure ikasketak eta filosofia, teologia, eta egin ginduzan ikasketa guztiak. 1964an abadetu ginen baita ere egun berean. Bai, hemen ikusten zanean, Mikel jakinezean inok ezekian abade zen ipez, ze orduan abadeak euren janskera gaitik eta izakera gaitik, badakizu, mundu guztia ekian abade zala pertsona hori, baina Mikel zan beste eusokide baten modukoa. Zemetego teolango, bai, histuri graziosoak guztiatu zenarek. Bai, historiek onak. Bai. Lehenakoa, Ondo eroan begura telebizin horik esan egon. Da orduen, hau portalea zan, euskier darrastien dagoteko telebizinoa. Telebizinoa, bera zan telebizinoa. Goikotzarriko Fakundo, Juan, da zuk esan duzuen esatu bai. Zentzilue, eta hemen egoten zan barriketan, berba serioak eta gai importanteak eztabaidu behar zirenean, eta bai kartatan edo bola jokoan, beti herri mailan eta herriko jenteagaz itxerezko hartu eman zuzena eta jatorra mantendu. Bai, zetu zen. Horre danak hemen otu ziren, gure portalean. Onben hasi iremeko barrio gehin. Uden, leguztitan hemen. Bai, eta geubek. Bai. Kaldua edo, zigarro edo, zeu zigarro egin de, zeu zein de, barre batzuk egin de, badaul geik eta joaren jako eta geubian. Azken baten, nire ama, bere amarekin, josten ikasten ibili izan urte batzutan. Lejarren ebasarrira joaten zan, josten ikasten. Eta bere ama Juli, joskilea zan, eta bera zan irakaslea. Eta bera kontautu dakit esatu batrako, Mikelen aita Jose Miguel urte batzutan kartzelan egon zala, eta bitartean amak joskile lanak eta egiten ebasala, eta Mikel, mutikoa zala, bialtzen ebala, firutan eta botoitan eta Mikelek biziklete hartzen ebala, eta amak agindutako enkargu guztiak egiten ebasala. Ni Mikelegaz hartu emon sakona, samurra, luzea eta beroa izan dut. Mikelegaz. Hasieratik, zergaitik hasieratik, ze Mikel lezamarra zan, da Mikelek nire lehen guzuek, Jose Mari Asun, Pedro Mari Goikotxearen aita amata, ezagun nire zenideak ondo ezagutzen dituen. Da horrek, eieuen oango zubi, puente antzeko bat eieuen, da hor hasi ginen. Mikelen gurasoak ezagutu nebazan, hori, bai Juli eta baita Jose Miguel, aitare. Jose Miguel denbora guztian etxe egintzan ibili izan, eta seguru asko horregaitik Mikelek berak ere lehenengo ikasketak, aparajadore ikasketak egin ebazan, gero
abadetzara sartu horretik. Bai, joan da, Fakundota, makina bat egote eta gero horrezte hurreko euskitera bat egintzen zen, han egoten da, barriak egiten, batzuk egiten, badak txeutze esan da, bakitu zelan bromia izten da, holan gotxo bromu utzian emote gentu. Da bere ama mana, bere aititak, bere emazteari buruz, emazteak esatu zen, lasterre, hilin behar da, bere zenarrak, errementariak esatu zen, zu ezara hilgo, zu amateu ingo zara. Barre egiten bere gorputz guztia mugidu egiten zen, eta barre hori kontagiosoa zen. Eta nire amak esan dugun neguen Mikel egite iguela, zue biztu bera etorri horreko mezatik. Bai, Udebarrian, ikuak egoten zinean, oitik altzeo barri egoten zanean, lehenko inuntzeraz, ikoganean egoteuen, jaten da bertsoak kantatzen ikoganetik. Itzue esan, ikoana itzue. Ikora, da ikoganetik bertsoak. Eta oso bertsozalea eta nik esan nuke berabe bertsolaria izan zela, askotan zenbet biderrez orduen inok egiten ezabana, mesan barruen bertsoak botatzen zituen, eta bertso polita ganera. Eta gero osan abadea, abadean etxuriripe eusu antzako ezin nuki. Ze ugerriten joan zan, joaten zan prakatxik errakaz, toalia botata, eta zera, eta zeuen lehen hauko abadean etxurri guki, sotana eta zera, eta... Oso, nik esan nuke irakasle oso jakintzua eta serioa, batzutan igual gure sasoirako igual serio egia. Orduen emate eban oso ondo konpontzen zala txikiekaz, baina guretzat zan guri emote euskun unibertsitate mailako, euskera maila bat, eta batzutan gogorra egiten jakun jarraitutea ze, bera gordurako bere maila oso handia zan, ez da? Baina, hartu mona beti izan ziren bai klase barruan, zein klasetik kanpo oso, zena esango dut, beti bromatan eta beti errespetuz, baina asko estimatzen genuen. Hori gogorra zan. Ze gaur, abade esanean, berbata normaliteuen eusokaz, bakizu, ikanda hau eta bestea normal. Gero, derrepentean, abadea, pum, kortia, sarrantzako, gaztiak normal. Amamantzako eta be hori, sotan abarik ikustia, atzo nintzen zuokaz da, atzo ni Mikel, atzokoa, gero benin naz, imposible zan, be horrek, ja hizkuntza be aldatu. Nire euskera zaletasunean esango neuke zer ikusi handia eukibala Mikel Zaratek berak. Lehenengo urtetik euskera irakasten hasiakun, bera oso atsegina zan, bai traturako, bai klaseetan, eta berak sortu eban nigan euskal zaletasuna, bertso zaletasuna ere bai, bertso asko kantatzen ebasan, bertsoa zelan egiten ziren azaldu egiten euskun, esaera zarrak osatu. Eta gero zan zabala, jentea eusu antzako. Zarritan be, igual prisabarik egoten zan bera igual irakurriten edo liburun bat, eta guzti joren lezamako jente ospetsua orduen emeko haziena. Santi Iuriko, Jesus, Ola Guardia, Pedro Lakotzeko, eta harri joaten ziren, igual Larrabeko mendira azpigarri baten. Eta berak emetik guzti guen da, esateuen, karretalti betiten arekaz. Baina, biharre handoz. Harrek neuke konpotuko doaz. Eta arrasti guztian ite jauri neurik askartan, eta bata joaten zan astuagaz etzera, jateko rikin barik eta bestiak azpegarri ebai barik. Musikez! Sarritan ikusten dut, egarra munduan
gaztetan